arratsaldeon edo gabon denoi, gaur bideotxo bat bidali gura dizuet, proiektu berri bat aurkeztu behar dizuetalako, eta alegia gaur txoko eder honetatik jastea egokitu zaigu, badakizu esaten dutela, saltza honetan aritzen garenok, denetarik egin behar izaten dugula, eta gaurkoan hementxe aritzea egokitu zaigu, proiektu nirekin, eta ilusioz esan dezaket, nire hirugarren proiektua dela Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin lanean aritzen naizela, eta gaur gainera leku berezi honetatik egin behar dugu. Begira, torri nirekin, musikaria, oso musikariola, begia EOS-en egoteko alabeharrezkoa, hemendik ekipo teknikoa dago, funtzionazio EOS-eko zuzendari teknikoa, hemen elegante. Ikusi zu bestian behin datzen nola dauden? Orentxeno. Kafeteria artistas. Lehenengo erakutzi gure dira eta huxe. Alegia, Epa Juanto, hemen teknikoa, alegia gaur, hemen Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin, hemendik aurkezteko ohora izango dudalako, begiratu atzean, hortxe, kursaletik gaur 2000 pertsona inguru sartzen diren leku honetan aritzeko aukera izango dalako, eta gainera Jose Inaziok esan duen bezala desgaitasun funtzionala duten pertsonekin egingo dugu lan. Eta begira, hementxe kursaleko kafetegian, begiratu zelako jentea dagoen, zelako elegante todos y todas, eta rapatu ditugu meriendatzen, gero kriston lana dutena hemen kursalean, 2000 pertsona inguru etorriko dira, eta gaur bere urte betetzea gainera, kantarko dugu